Benetako euskeria da nire hizkuntza, nire etxeko hizkuntza. Ni saiatzen naiz egun erokotasunean euskera zitzen. Si hay una cosa que me gustaría terminar hacer es aprender euskera. Ba, egunero erabiltzen dut, ba, lagoekin, umiekin. Bai etxean, bai kalian lagunekin, dana, hola ezer. Geure hizkuntzi ez bugitzen, ba gaizki gabiz, ez? Nik uste euskera segun eribilitza beti itxen dugula aurrera. Dakizunean pertsona batek badakixala minimo bat, ba gutxi ere zalegin hain, ba pertsona horri euskera zitzen. Pilpila, no, lehenko bakilloa, eh? Saltza estilo bat. Igual, euskera, kultura, elkarlana. Bakilloan, saltzia. Plantxiarra izatea da, pilpilan irakurtzia. Gente detrás con ganas de hacer cosas, y eso quiere decir mucho. Hombre, ba, nik euskararekin lotuta, ikusten dut. Lotzen dut, ba, herriko gaiekin. Ikusten dute gaur egun, ba, garrantzitsua dela, euskera bultatzen daben elkarte bati, ba, azkenean apoio bezala, ba. Hasi nintzen banatzaile bezala oindala urte pila bat, eta banatzaile izatetik animo nintzen bazkide izatera, eta ba, hortikan. Ba, igual dana ez dala diru aldetik aportazioa, ezta? Ze askotan aportau zeinkebe bai, ba, parte hartzen. Elkartia sortu zanean, kanpaina egon zan hasierako kanpaina hartan, eta ba, irutxu jatan bazkide izan bian itzala, eta bazkide nintzen, eta hortara. Ba, sortu zanean aekan nenbilen, ega preparatzeko, eta gua egin nahitzen. Nire tokatzen jatan kaleko argazkiak eta galderak eta preparatzia. Siempre he pensado que somos los primeros en tener que apoyar. O sea, si no lo apoyamos nosotros, no va a venir uno de fuera a ser socio. A ver, euskararen alde itzen dutelako. Pilpilian, ba, ikusi neban, lehenengo aldizkaria izango zola euskeraz, plazetxian. Nik uste dut, ba, danokin bidogula zeo zer, ba, euskara bultzatzeko eta hau sustatzeko, ez? Laguntasunakin finanziatzen dut. Baina nigo konuke parte hartera, hola herritxaren lagunduko lidoko lako gauzak eixo hau itxera gabe. Que menos que uno de plantxi lo haga, no? Horre nahi badute, aldizkaria irtetzia, ba, laguntza behar da. Hori plantxiko endako da eta guge ez bagara bazkide. Euskal kulturan inguruan murgilduta dauzen proiektu geixenak, ba, militantzian biharra dakela, ez? Herritar guztiak animatzen ditut, ba, parte hartzera, anitzagoa izateko. Zurekin, zoraluze euskaldunago. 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 Zurekin, zoraluze euskaldunago.